Egunon. Bueno, albiste dugu gaurko honetan gara egunkarian, PSE eta EAJaren arteko harremana, exekutibora ere heldu dela, talka heldu dela exekutibora, eta jakin nahi dugu, PSE barnean ze giro dagoen eta zuk jakin dezakezunagatik ere nola dagoen Euskal Exekutiboaren egoera. Bueno, guk oso lasai gaude, ez? Gure idazkari nagusiak berak markatzen du gure politika eta gure iritziak, eta hemen gertatu dena da, azken aldi honetan, errespeto falta, ez? Guregan, eta hori da hemen azpimarratzekoa, Alderdi Sozialistan esan dudan bezala oso lasai gaude, gure akordioak beti betetzen ditugu, eta hortik kanpo dauden gaietan noski iritzi propioa daukagu eta errespeto askatzen dugu. Eta hori da Andueza jaunak egin duena, ez? Eta hainbat eta hainbat jeltzale atera dira gauzak esatera, eta nik uste dut hitz potoloak bota dituztela, eta ez dela zilegia, ez? Errespeto falta nabarmena izan da, eta guk hori ez dugu onartuko. Horrek eragina edo isla izan du Gipuzkoako Foru Aldundian? Bueno, zuzenean ez, gure giroa gobernu barruan lasaia da, eta kudeaketa aldetik ez dakago inolako arazorik, ikusi dugu baita ere politika orokorraren plenoan zerretatu zen, eta hor ere nolabait, EAJak eta EH Bilduk egin duten akordioa, isladatu dute baita ere Eusko Legebiltzarrean egindako gauza bera, ez? Hortan ez gaude ados, eta hori ere nabarmendu egin dugu, ez? Alde hortatik, kudeaketa aldetik eta gure gobernu akordioari dagokionez, eta hortan nik uste dut txukun gabiltzala, baina hortik aurrea, EAJak ez dakit urduritasun nabarmena ikusten dugu, azken aldi honetan ere zenbait erabaki hartu dituzte, ez? Adibidez, Donostiako alkateak bere kargu uztea, nik uste dut hemen hauteskundera begira, ez? Hartzen ari diren erabakiak urduritasun hori ez dakit nabarmentzen dutela. Aipatu duzu, politika orokorreko eztabaida hori, horretan murgilduko gera ere goiz honetan, abiadura handiko trena ere izan zen aipagai besteak beste, zakit, nondik igaroko da? Bueno, gure iritzia badakizu zein den, guk ez dugu aldatu, hemen ezki itxaso da gure apustua, Gipuzkoar bezala eta Aldundi bezala, Alderdi Sozialistak hori sinatu zuen, gobernu akordioan, eta hemen esan beharrekoa da, badakizu, ministeriotik esan dutela, oraindik zenbait txosten teknikoak egin behar dituztela, zailtasunak dituzte, badirudi udal batzuk, eta baita ere, zenbait partikular eta ez dutela usten, ez? Bere katak egiteko garaian, zailtasunak dituzte, baina hori, ikusi beharko dugu, nola di joan, eta txosten teknikoak ezagutu ondoren, esango dugu zerbait, baina bitartean oski gure apustua sendoa da, eta beti ezki itxasotik pasatzea eskatu dugu, eta hala jarraitzen dugu noski. Jose Antonio Santano, Espainiar Estatuko garraio idazkaria, Gipuzkoako PSeko militantea da, pentsatzen dut barne antolaketan mailan, bertako militante gisa dagoela, eta zu Gipuzkoako PSeko idazkari nagusi bezala esaten diozu, bisitasun gehiago txosten horiekin, alako eskararik edo egin diozu? Baina esango dizut, orain dela, aste bete baino gutxigo hitz egin berarekin, eta bera hori izaten zidan, zailtasun izugarria dituztela, eta zenbait alkatekin hitz egin dutela, eta ministeritza hor dago zuzenean, ikusten nola egin daitezkeen kata horiek, eta txosten teknikori gabe, ezin dugu erabaki bat hartu, eta hori, ez dugu esaten publikoki, baino alkate batzukin hitz egin genuen, eta nik alkate batzukin ere hitz egin dut hori, nolabait bideratzeko, ez? Hain zuzen, giro politiko honek ere, zerikusia dauka Gasteizko Legebiltzarrean Euskara babesteko proposatu zen araudiarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiaren menpeko hainbat erakundetan ere, eragina izan dute erabaki judizialek. Zentzu honetan, PSek zer proposatzen du? Gu proposatzen duguna da mantentzea gure akordioak. Historikoki lortu ditugun akordioak, hor dago lan publikoaren legea, hor dago profilaren dekretua, orain dela urtebete sinatu genuen profilen dekretua. Urtebete ondoren orain ez dakiz zergatik aldatu behar diren. Zer esaten dute epai gehienak? Epai gehienak esaten dute hemen lan baldintzak ez direla respetatu.
Eta hori da jokoan dagoena. Ez da euskararen arazorik, guk juten base aldun dira edo zein udaletara euskaraz lan egiteko eta euskaraz harremanak edukitzeko ez dituzu inolako arazorik. Bestela esan nun izan dugun horrelako arazorik. Inune. Main zerretatu da, lan baldintzak nolabait baldatzen ari direla. Eta nolabait ere, euskara eskakizunak, edo hizkuntza eskakizunak gero eta haundiagoak direla. Eta argita garbi izango dut, administrazio lan egiteko ez da PL4 behar beti. Eta orduan, guk daukagun gizartea anitza da, denetatik daukagu, noski euskara bermatu egin behar da, bai lan egiteko garaian, eta baita ere harremanak eukitzeko garaian, baina, gure gizartea ezin du galdatu. Eta hori ere respetatu egin behar da. Deno daukagu administrazio lan egiteko eskubidea. Bere mailan, eskakizunak eskatu. Orain badaukagu legea eta profilen dekretua ere hor dago. Orain dela urtebete onartuta. Zergatik aldaitu da hainbeste urtebetean hori? Horragian, askotan, agertzen dira noiz behinka edabidetan eta kasu batzuk, non langile batzuk behin-behineko egoeran egon diren, beraien lanarekiko ez dute, aurreikusia zuten maila, bere hizkuntza eskakizun maila eskuratzea, baina ez dute lortu eta horrez baian gelditzen dire, hainbat urtetan administrazioan lanean gelditu ostean, eta ez dakit, zer gertatzen da langile hauekin? Kasuak desberdinak izango dira, eta denetatik egongo da, ez? Baina egia da, esan dudan bezala, ez? Langileak eskatu dute, jundira epaitegietara, eta arrazoia eman diete. Orduan kasu horietan, errespetatu egin behar da. Karo, hori ikusirik batzuk lege aldatu nahi dute. Taskakizunak areagotu. Eta nik uste dut hori ez dela zilegia. Gure gizartea errespetatu egin behar da, anistasuna, eta esan dudan bezala, lan balditza dute jokuan, ez euskararen erabilera. Askotan, nahastu egiten da, eta alderdi abertzaleak hemen, nik uste dut, nolabait bere klientelari egiten nahi direla jokoa, ez? Baitare, aski deigarria egin zitzaidan, Alderdi Popularrak politika orokorreko eztabaidara eraman zuen proposamenetako bat, horre batzar nagusietan gehiengoz erabakitzen dena bete behar dela, eskatu du, foru aldundiak esan du, erabaki hauek ez direla lotesleak, ez dakit, jakin edut, erabaki hauek lotesleak dira? Erabaki, gure foru arauek esaten dutena, noski baietz, eta hortik aurrera, ez dakiz zertaz ari garen zehatz mehatz ez, baina egia da, errespetatu egin behar direla batzar nagusitako erabakiak, baina beti eskumenen barruan, eta gure foru arauak esaten duten arabera. Hori beti horrela izan behar du, bestela foru arauak aldatu beharko genituzke, eta jokoa ezin aldatu, ez? Gehiengoa noski behar dugu zenbait erabakiak hartzeko, baina jokoa erabat, ez dakit nola esan, araututa dago, ez? Alde horretatik, argita garbi. Errespetatu egin behar dira batzar nagusitako erabakiak, baina beti legearen baitan eta beti gure eskumenen baitan. Alderdi Popularraren mozioak diona da, batzar nagusietara eramaten diren iniziatibak eta onartu egiten direnak, eta zioetan aipatzen du, proposamenetan edota lotesleak ez diren proposamenei dagokienez. Gauza bera esaten dizut, oso generikoa da, eta baina guk erabat araututa daukagu zer egin behar dugun gai bakoitzean. Orokorrean, noski, errespetatu egin behar dira eta bete egin behar dira, orokorrean. Baina beti gure eskumenen barruan eta foru arauk esatuen duen arabera. Nik uste argi eta garbi, ez? Baina hori leku guztietan gertatzen da. Izan dira, baita ere autogobernua edota euskal nazioari buruzko mozio ezberdinak. Pesek nola ikusten du nazio, horietan aipatzen den nazio aitorpena? Esaten zu, Euskal Herri mailan eta Euskadi nazio bat da, horixe aipatzen. Bai. Noski, aldertatik, guk ez dako binolako arazorik horrekin, ez? Beste gauza bada, erabakitzeko eskubidearen horren baitan, independentziaren bidea, ibiltzea, eta ez dakit noraino iritsiko gaitezen, ez? Guk argita garbi esaten dugu, guk konstituzioa eta estatutua bete behar dugu, guk ez gaude estatus berri baten alde, eta guk independentziaren aurka gaude, argi eta garbi. Beste batzuk jokoan dabiltza, eskatu, baino ez erabili, eta ez dakit, baino argi eta garbi hitz egin behar da. Gero tortzen dira autoskundeak eta hori ezkutatu egiten dute batzuk. Orduan, niko esango nuke argi eta garbi hitz egin behar dela. Nahi badute independentziaren bide bat ireki, esan dezatela,
eta esateko nola egin behar den bide hori. Guk horren kontra azalduko gara. Guk badaukagu, akordio batzuk, estatutua akordio bada, zabala, plurala, anitza, eta nik uste dut horren baitan konbibentzia zabaldu egin behar degula, ez? Beste guztia da, ez dakit, beste bide bat irekitzea. Ikusi dugu, adibidez Katalunian zer gertatu zen, bere garaian, eta dolako egora daukagun orain. Hori da guk egin behar duguna. Elkar bizitza, sakondu, denon artean, anistasua errespetatu, eta denon arteko, bidea egin, ez? Eta benetan esango izut, nik uste dut, ikusten bai duzu inkestak, independentzia, ez dago gure lehentasunen artean, ez dakit nun egongo dan, 20. Arazoa edo ez dakit 30, baina beste arazoa ditugu, ez? Etxe bizitza, lana, ekonomia, etorkizuna, zartzaroa, abar eta abar eta abar. Emantzipazioa, guze gazteak emantzipatu nahi dute, ez dute nahi independentzia. Orduan, alde horretatik, hortan gaude sozialistak. Eta hortan egingo dugu lan. Beste guztik, hitz egin dezatela nahi dutuena, baina guk hortan gaude. Eta hortan dugu lanean noski. Aipatu dituzu arazoriek, baina gero hauteskundetan EAJ eta EH Bildu aurretik jarri ziren, ez dakit? Bai, baina esaten dute bere programetan, independentziaren bidea irikeko dutela? Ez dute esaten. Esan dezatela. Agita garbi. Zilegia da, baina egin dezatela. Jakine dugu, baita ere alderdi sozialistaren barnean, eztabaida hau nola bizi duten Euskadiko ezkerra jatorri duten militanteek? Guk orain partidu bat gara, ez? Eta, Euskal Alderdi Sozialista, Euskadiko ezkerra gara, eta guk ez daka inolako eztabaidarik alor horretan, ez? Guk gure kongresuak ikusi dituzu nola izan ditu, beste batzuk, beste iskanbilak izan dituzte, ez? Eta bere postu aldaketak eta, nahiko kaskarri bili dira. Baina guk ez dako horrelako arazorik, eta noski, Euskadiko ezkerraren torri ziren militanteak, hortxe daude eta gainera postu garrantzitsunetan, noski. Ez dago inolako arazorik, alderdi sozialistan. Gero baita ere eztabaidan, zaintza zerbitzuen unibertsaltasuna eta doakotasuna aipatu zen. Nola ikusten duzu aukera hau? Zaintza politiketan aurrera pasoak eman behar ditugu eta azkartu egin behar ditugu, ez? Alde horretatik ikusten dugu, ez? Nolako beharra ditugu gure gizartean, zorionez asko bizitzen gara, zorionez ere, dakagun gizartea osasuntsua da, baino beharrak ere baditugu. Eta alde horretatik egoitza gehiago behar ditugu, eta hori azkartu egin behar da, ez? Ikusten dugu nola, oraindikan lista de espera edo daukagun, eta hori nolabait murriztu egin behar dugu. Hortan, legaldiontako azkeneko partean hori azkartu nahi dugu, eta hortarako politika bereziak ere bultzatu. Beti, noski, kontrol publikoarekin, beti ere, hirugarren sektorearekin lan egiten, eta alde hortatik, hortan ere, politika orokorreko plenoan argi ikusi izan denok nolabait adostasun bat daukagula alor horretan eta hori bultzatu eta azkartu egin behar da noski. Bizkortu esango nukenik. Eta honen inguruko, aipatu dituzu eragile ezberdinak, eragile horiek askotan, enpresa pribatu dira, irabazi asmoa ere badute, nola ikusten duzu hau? Hemen irabazi asmoa murriztuta dago, badakitzu edo nolbait kontrolatuta dago, ez? 3% da gehienez, gizarte politiketan, hori da onartzen duguna, baino hemen bereziki hirugarren sektorearekin lan egin behar da, eta irabazi asmori gabeko enpresekin, ez? Eta guk horrekin egiten du apostua. Publikoa, erabat, kontrola behintzat, eta sektore horrekin, ez? Hirugarren sektorea, eta asmori gabeko enpresekin, bereziki bai. Azken aldian... Hore da gure eredua, barkatu, Gipuzkoako eredua hori izan da beti, nik uste oso ondo funtzionatzen du orokorrean, baino egia da, gero eta behar gehiago ditugula, eta nolabait ere arautu egin behar da, eta hori ere baliabide gehiago jarri, ez? Baina baliabide publikorekin segurazki ez da nahiko izango, gogoratu nahi dut, gure aurrekontuaren erdia baino gehiago gizarte politiketara bideratuta dagoela. Eta horrela jarraituko du. Alderdi sozialista dagoen bitartean, behintzat, gure konpromisa izan zen, nik horrela esan nuen hauteskunde garaian, eta hori betetzen ari gara. Hori zer esan nahi du, ez badein bada nahikoa, azkartu eta bizkortu egin beharko dugu, baina beti kontrol publikoa izan beharko dugu. Baita ere, bestelako kontuetan, euskal politika gintzan, azken aldian pixkat aurre ikusi den giroa edota
etorkizunera begiratzen denean, pixkat ohartarazpenak egiten dira esanez, adibili, etorkizun beltza etor daitekela, bereziki Espainiar estatutik, Alderdi Popularrak eta Voxek bat egiten baldin badute, zuk bat egiten duzu irakurketa honekin? Bueno, ikusten dugu astero, ez? Juten bazea kongresura, kongresuko pleno eta bueno, atzo bertan, ez? Ikusi gendu nolako giroa dagoen, nik uste arriskua dela. Eta hori argita garbi izan behar da. Eta hori ez gertatzearen berme Alderdi Sozialista da. Nik uste dut hortan ere argita garbi hitz egin behar dugula. Eta nik uste dut arrisku bat dela. Ikusten da. Ikusten dezu gaia nola Alderdi Popularra gero eta Vox politikak, bueno, ez dakit, antzekoak egiten ditu edo behintzat oso parekuak, baino zein azten da elektoralki. Azten dana Vox da, ez? Eta, bueno, ikusten da, zer eragina duen, ez? Eta alde hortatik, bueno, eta ikusten dugu Ayusoren, bueno, hitzak, eta bar. Orduan, nik uste dut arrisku nabarmena dela, eta alde hortatik, bueno, nik uste dut, bueno, guk demokraziaren funtsak nolabait bermatu eta finkatu egin behar dituloak gero eta gehiago. Baina, hori argitarra esaten dut, arriskoa dago. Zakit, pixkat, aurreikuspen hori ikusita, zakit, gaur egunerokotasunean prebentzio lana edo egin beharko litzateken, adibidez orain, batzar nagusietan, horre erdibideko mozio batzuetan, horre egon dira, gobernua sustengatzen duten alderdien eta PPren arteko erdibideko mozio batzuk, zakit, gaur egungo politika giro gogor eta mardul horrekin ez dute hainbesteko zerikusirik mozioiek, badira, gizarteari dagozkion eta herritarrari eragiten dion gauzak, baina bazpare alako ere muotan ere prebentzioa lerro bat sartu beharko litzateke akaso? Ez dakit ondo ulertzen galdera, prebentzioa baldin bada PPrekin ez akordatzea, nik ez nago horretan. Askotan esaten diatik, nik ez dakit betoa jarri dietela, adibidez fiskalitatean, baina ez da betoa. Da, fiskalitatean alorrean adibidez beste politika dauzkagula eta beste lehentasunak eta hori defendatu dugu eta aurrera atera dugu, ez, adibidez, gai horretan. Nik uste dute zorionez, bintzat Gipuzkoan, eta nik esan nuke Euskal Herri osoan edo bintzat erkidegoan giro desberdina dagoela. Giro desberdina dagoela. Eta alde hortatik, sakondu egin behar dugu, desberdinen arteko, elkar bizitza, elkar lana, eta akordioak, posible baldin badira. Beste gauza da, politika batzuetan, ez egotea ados, noski. Esan dizut bat, eta nik azpimarratuko fiskalitatean. Beti esaten da, esko beto jarri didazu. Mikel Ezamak esate zidan lekuan. Beto hori ez dizu jarri dut betoa zuen politikai hemen fiskalitatean, ez, adibidez. Hori da, gauza desberdina. Baina nik uste dut denon artean, adostu daitezkela, ez. Gehienetan, gainera, askotan gertatzen da, ez. Esaten diate horrelako gauzak, baina hemen oposizioa batzar nagusitan askotan bozkatzen dute batera. Eta oposizioa dira EH Bildu, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Gipuzkoa, de Podemos. Eta askotan bozkatzen dute batera. Orduan, eta nik horren kontra ez nago. Nik uste dut denon artean egin behar dugun herri bat garela, esaten badugu, eta nik hortan defendatzen dut, hau herri anitza dela eta denok egon behar gara eroso, eta alde hortatik akordioiek edo zen akordio, zilege izango da. Baina, naturaltasunez bizi dezagun, eta hemendakoan giroa ez du zer ikusirik beste giro batzukin. Hor, aipatu duzun botere banak eta horretarako, ezezkoen batasun hoietarako ere, adibidez horren... Bueno, ezezkoa, ez bakarrik ezezkoa, Edo, aldekoa, edo... Bai, ezezkoan jartzen gera ados, ez da egia. Ezezkotan oski, baina bai ezkotan baita. Orduan, hitz egin dezagun argita garbi. Akaso horrelako kontuengatikan, bereziki Gipuzkoan, aski garrantzitsuak izaten dira aurrekontuak, aurrekontuen negoziaketak. Atzokoan Arnaldo Otegik gurean, gonbidapena luzatu zuen Euskal Administrazio, EAeko administrazio guztietako aurrekontuak batera negoziatzeko. Eta aurten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko, bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Herri Jeltzaleari. Gure ustez, gonbidapena da logika horretan esertzea, eztabaidatzera 4 aurrekontu hauen inguruan. Nola jaso duzu gonbidapena? Bueno, hemen gogoratu behar zaio zerbait Arnaldo Otegiri, ez? Zertatu zan iaz gertatu zan, Bizkaian ados egon zirela, EH Bildu eta gobernua, Araban gauza bera,
Eusko Legebiltzarra ez, eta Gipuzkoan ez. Gauza da, zer esaten duten, eta gero ze estrategia duten. Arnaldo Otegi esaten duna, ez dator bat bere estrategiarekin. Eta ikusi dezagun, ia zer gertatu zen. Memoria pixkat ere eduki behar dugu. Eta zuek kazetariok, eta hemen tertulian zaudetenok ere, hori badakizue. Zertzan diferentea Gipuzkoan edo Bizkaian adibidez. Gipuzkoan, 56 milioi jarri du jokoan. Araban, Bizkaian, 30 milioi. Haien aurrekontua asko zera handigoa da, eta hemen txikigoa. Gu diru gehiago eta adostasuna ia erabatekoa zen. Eta azkeneko momentuan EH Bildu altxain zan. Baitik, 7 bilera ondoren. Estrategia bat dagoelako. Osea, esaten duna ez dator bat bere ekintzekin. Eta hori gogoratu behar zaio, Arnaldo Otegiri. Orduan, akaso... Adibide bada, eta nik han negoelako goratzen dut, baina, horrelako oso ondo gelditzen da, ez? Eta titularrak lortzen dira, baina, seriotasun pixkat. Orduan, akaso esango zenuke aurten zailagoa dagoela akordioa ikusita pasan urtean gertatu zena? Ez, iaz gertatu zena, nik gelditu nintzen argituta. Eta guk gobernu bezala argituta gelditu ginen. Ja, adostasuna geneukan, eta altxatu ziran, aurreko kontu batzu dauzkagu, eta ezin dugu akordio batera iritsi. Hori izan zen, beraien postura, ez? Eta aldortatik nik espero dut aurten beste egoera batean egotera. Baina, beraiek jakingo dute. Estrategia bat baldin badago horren atzean, noski akordiorik ez da egongo. Baina edukiei lotzen badiogu, gure aldetik ez dago inolako arazorik akordatzeko. Azkenik ere, bestelako kontu bat ere aipatu nahi dugu, klima aldaketaren aurka eta energia trantsizioaren alde egiteko deliberazio prozesuak proposatu ziren osoko bilkuran, eta, jakin nahi dugu, ea bereziki, ekimen honen baitan ea herritarrak nola ikusten duen 2030 urterako helburuak betetzeke dagoela, hori hemen bertan dago, 5 urte ez da ezer. Hala da, ez? Baina gai honetan adibidez, Gipuzkoan ikuste dut aitzindari garela, ez? Eta gainera hemen daukagun elkarlana, bai aldunditik eta bai udalekin, eta kolore guztietako aldundikin, udalekin barkatu, lan berezia da. Atzo Ibarran egon nintzen adibidez, tokiko energia komunitateak bultzatzeko. Ja da, Gipuzkoan, 60 udalerritan daukagu bultzatuta tokiko energia komunitateak. 60 herritan, 88 udalerri dauzka Gipuzkoak. Eta gure asmoa beti izan dugu, herri guztitara iristeko asmoa daukagula. Gaur bertan ere, Tolosan, egongo naiz alkatearekin, hori bultzatzeko egin ditugu saioak. Tolosan 5 egin ziran, atzo hasi ginen Ibarran, eta hainbat lekutan. Irunen adibidez gaude bukaeran, eta seguraski Laster egingo dugu ere sortuko dugu tokiko energia komunitate bat. Horrek zer esan nahi du? Elkarlanean gabiltza udalekin eta herritarrekin, beti esaten dugu herritarrak erdigunean egon behar dutela, baino bermea zenek eman behar du, bermeak erakundeak eman behar dute. Eta hemen ezinbestekoa da aldundiak eta udalek lan egitea denon artean, ez? Gaina diru laguntzak oso handiak dira. 175ean ematen ditugu diru laguntzak, bai inbertsioarako, bai konstituzioa egiteko beraien elkartentzako, eta bar. Orduan, diru laguntzak oso potenteak dira, eta txiki baldin badira, 100 izaten da. Adibidez, 5.000 biztanle gutxiago duten herrientzako, hori 100 izaten da, inbertsioa erabat, beteta daukate, ez? Eta diru laguntzak erabat betetzen dute hori. Orduan, hori da egiteko daukagun gaia, eta bidea ere neko zabala daukagu, eta ekin dugu ibilbide bat. Zer esaia honekin? Erabat ados gaudela, denon artean egin behar dugula, baina erakundeak daukagun ardura hori da, ez? Bermatu oso transparente edo gardena izan behar du prozesu guztia, eta berme guztiekin. Eta gaina demokratikoa izan behar du, erabat. Eta nik uste dut hori ondo ulertu dutela biztanleek, bizilagunek, eta alde horretatik nik uste dut ikusi dezagun, azkeneko 2 urtetan, eta izan da izugarria. Ez da beste lekutan gertatzen. Lege berdina dauzkagu, erakunde berdina dauzkagu, baina ez da horrelako bilakaera ez da gertatu ez Bizkaian, ez Araban, ez beste lekutan. Orduan, zer esan, badaukagula
zer erakutsi, eta hotan aitzindari izan garela, argita garbi. Ejemplo izan da, baina, bueno, odago klima babeslekuak, ez dakit, hainbat eta hainbat gai, bultzatu ditugu, eta beti, elkarlanean egin diren gaiak izan dira. Guzti hauekin galditzen gara, Jose Ignacio Asensio, Gipuzkoako PSko idazkari nagusia eta Gipuzkoako iraunkortasun diputatua, mila eskargo izanetan gurean izategatik. Mila eskazuei.